Egunon, gaur dordokaren mundu eguna da eta guk ere alaxe egingo dugu saioa. Poliki, baina pauso segurutan. Bai, gaur egun batzutan falta zaiguna dute beraiek. Lasaitasuna, edo bentsat hori transmititzen dute. Dira, desagertzeko arriskuan daude dortoka espezie ugari eta gaurko egunean horiek babesteko aldarrikapenak egiten dira. Aldaketa klimatikoa, kutsadura, legez kanpoko eiza eta jaki exotikoen industria dira animali hauen desagerpena eragiten duten faktore nagusiak. Gure ondoa ikusteko buztinezko itzemate dordoken dantzan erori arte tagu gabe ala ere egunak argituko du. Eta ez da dordoken mundu eguna soilik, emakumeen futbolaren mundu eguna ere bada. Pixkana aurrera pausoak eman arren azken urtetan geratako hainbat ekintzek egin dute kirola. Baina emakumeen futbola ez da hori bakarrik. Emakumeen lehen futbol partida ofiziala 1885 jokatu zen Ingalaterran 10.000 pertsona bildu ziren partida ikustera. 1921 dekretu bidez debekatu egin zuten emakumeentzat etzela kirol egokia argudiatuta. 50 urte geroago 1971 debekua altxa zuten. Gaur egun, oraindik ere soldata diferentzia ikaragarria eta hainbat lekutan eta uste baino gertuago izugarrizko egoera prekarioan bizi dira emakume futbolariak. 160 soldata diferentzia dago solaretan, oraindik ere. Emakumeen borroka erdigunean dugula aprobetxatuz ezin dugu aipatu gabe utzi gaurko egunez duela 36 urte 1988an Ingalaterran LGTB mugimenduko 4 emakumek BBCren zuzeneko albistegian sartzea lortu zutela. Eskoletan zein argitalpenetan homosexualitatearen onarpena debekatzen zuen lege baten aurkako protesta izan zen. Ekintzaietako bat kamaren kabletara kateatu zen eta naiz eta kamerek zuzenean ez dituzten erakutsi beren oihuak entzuten ziren. Egun berean beste ekintzaile talde batek parlamentutik bera rapel egin zuen. Lege horrek eskolei estatuaren dirulaguntzak kentzearekin mehatxatzen zien, harreman homosexualak anormaltzat joaz. Zarata eta mimo soziala etenik gabe Protestak egiteko modu ugari daude, bat izan daiteke BBCko estudioetara sartu eta kabletara kateatza, eta beste bat behiak sartzea Bizkaiko gobernu zibilaren egoitzan. Horrelako zerbait gertatutzen gaurko egunez duela 30 urte. 1981ko maiatzaren 23an Bizkaiko gobernu zibilaren egoitzan behiak sartzen saiatu ziren abeltzain bizkaitarrak. Euskal Herriko nekazarien elkartasuna elkarteko kideak ziren eta esne eta haragiaren truke ordaintzen zizkieten prezio baxuen aurkako protesta izan zen. Poliziak borrokan hasi eta gomazko pilota jaurtiz amaitu zuen pertsona eta animalien aurka. Eta ezen protesta modu bakarra izan. Aurreko egunean Donostian eta Iruñean 100 litro esne bota zituzten lurrera eta haragixerrak banatu zituzten euskal baserritarrek. beti emango du esnea zuri. Gaurko egunez ere gogora ekarren genuen Iñaki Otxoa de Olza. Mendizale Nafarrak gaurko egunez hiltzen Anapurnan, 2008an. Maiatzak 18an hasi zen erreskate lanekin,
Eta Iñaki Horia, Kolibasano Errumaniarra eta Alexei Bolotov Errusiarra 7.800 metroko altueran dagoen 5. zelaian zeuden. Annapurnako gailurra hegoaldeko aldetik erasotzen saiatu nahi zuten egun bakar batean. Urrengo egunean maiatzaren 19 eta gailurretik 100-200 metroko desnibela soilik falta zenean Iñakik buelta ematea erabaki zuen. Horiak horixe bera egin zuen, nire laguna zara zurekin noa esanez. Alexeik bakarrik jarraitu zuen. Laugarren kanpalekura iritsi eta dendanetzan eta minutu gutxira Horiak Ueli Estek mendizale suitzarra deitu zion eta Himalaiako erreskaterik historikoenari hasiera eman zioten. Gure baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz biderik, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Batetik Denis Urubko Kazakstandarra zegoen 9. eremuraino igotzen ari zena. Iñakirentzat oxigenoa eramanez, beherasiago igotzen ari ziren Denis Bowie Kanadarra eta Robert Smithek mendizale eta mediku poloniar bat kamera hiperbariko bat igotzen. Nafarrak berehalako tratamendua jaso zezan. Eta Pokaratik Nepalen mendizalez behetako helikoptero bat airatu berria zen. Azken horretan voluntario ugari elkartu baitziren. Bere planak alde batera utziz Iñakiren erreskatera joateko. Gaueko 11etan Alexei jaisten hasi zen eta Horia Iñakirekin geratu zen. 7.200 metrotara urik eta surik gabe. Egun batzuetara Ueli iritsi zen. Mediku talde bat telefono bidezko argibideak ematen aritu zitzaion Iruñetik. Botikak eta zainketak eman ziezazkion Iñakiri. Horiak lekukoa pasazion, egun horin ondoren osasun arazo larriak izaten hasi baitzen. Desde cuando la felicidad se convirtió en un proyecto a largo plazo. Discúlpame por sonar tan amargo. Hoy estar así, esta mañana he vuelto a despertar. Solo, al menos he sobrevivido y no he encontrado medidas. No, aún no tengo medidas para vencer el Annapurna. 5 gau, 7.200 metroko altitudean Annapurnan gehiegi izan ziren. Iñaki Otxoa de Ozaren bihotzak gilitu egin zen. Garuneko edema baten eta biriketako beste edema baten arteko elkarreragin hilgarraren ondorioz hiltzen. Gailurrari uko egin eta gutxira. 2008ko maiatzaren 23 zen, gaurko egunez hiltzen Iñaki Otxoa de Olza Nafarra, Ueli Estekek han bertan lurperatu zuen familiaren desirari erantzunez, eta handago bere gorpua 7.200 metrotara. En busca de libertad fui siguiendo al glaciar y vi un mundo mucho más real, refugio del occidental. No aceptaré la vida sin... Bueno, Iunsama arrabiatu dugu gorko saioa, baina herri pixka bat emateare badaukigu. Bai, esango nuke, Janire Arantzabe gurean izango dugu. Kanturik ez bada, kantu berriak gaur horretan aurkeztu du Esanezinek eta sortze prozesuaren inguruan, eta datorrenari buruz ere, hitz egingo dugu berarekin. Eta nik maite duta konta dut martxa egin barra daukat, muskararen bidea aurkeztuko dute gaur asteazun, eta Pili Legarra asteazuko algatarekin eta Bernardo Atxagarekin izagunez aurkezpenaren atarian. Eta Unai Elordi Hidalgo ere badator gurera. Gure adimen artifizialeko aditua erreferente bihurtu da azken aldian, hain zuzen ere deepfake publikazioek erreferentzia egiten diotelako. Eta Lubakian podcastaren bigarren atala dator. Pablo Zerutuza eta Unai Fernandez de Betoñorekin, berarekin izan da eta etxebizaren inguruan osnartu dute. Dena pres badugu, asgaitezen entzuleok, maiatzak 23 ditu gaur eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok eta kaixo eta gur Eire Maia Manterola, egunon. Egunon. Ondo?
Ondo. Prest, Ez dakit, muskerraren bideari ekiteko. bai, a ber, ez dakit 2 kilometro ebiliko duten, espero ez. Nik uste egin behar duzula. Horra jongoa, Gure quantum litea harina da, eta nik uste dute alko duzula. Eskerrak. Alko duzula egin. Eskerrak. Entzuleok izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 985 garrena du, goizak dagoeneko atzean utzi ditu 10 eta 4 ordenak, maiatzak 23 ditu, gubi Laster bat izateko, baina lasai bakarrik enaizela geratuko, hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egingo dugu entzuleok bigarren kafean, naiz irratian. Tira entzuleok esan dizuegu eire bazi joala, baina eire joan aurretik zure maitu eta kontatuko diguzu. Askar baten. Bai. Hemen propaganda pro eire ingoet, beste ben. Eta bueno, gaur Burdosea goaz, bihar Burdosen kontzertua dakau, eta lehenengo aldia Euskal Herrikan kanpo. Eta nire maite duta koarriako antzat, plana intzuelako, eta Burdosa datoz guri ikustea, eta asko eskertzela, eta ze polita. Oso politi izango da, baina izu eire ari da Jon Maia Soria kontraprogramatzen. Osa, zumaiatik jendeari zaretera ematen Burdosera egun historikoan. Bai, eta gaina penaz. Horrelako. Penaz atoz, nire penaz noa. Así que... Horrelakoak dira maiatarrak, esango dizuegu entzuleo. Okay. Eire Maia Manterola, Laster gara. Harremanetan, uinen bitartez behintzat. Agur. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurrak. Eire badoa, baina badatoz hemen errefuertzoak ez pentsa. Tira, gure txatean Gorkak dagoeneko agurtu gaitu egunon, eire bizi gaituk. Hombre, Gorka, eire bizi gaitun igual, ez? Zagit. Eire doa Frantziara jotzea, bai, bordelen izango da, esan da bezala, nire maite duta da dio Gorkak, olako mezuek iristea. Gaur gai jartzaile izango naiz, ole! Bai, Gorka, atzo mezuri helarazi zen igun, eta gure poz hartu genuen, Poz hartu genuen, dejon deizula eta gozatu bertso saio horretan izango duzun, protagonismo eta goxotasun horretan. Dantzaren notak iritsi dira, Inigoko gehi, Eireko 24, zarta hau, normalean hain nota altuak ez dira izaten, baina, tira. Egunon gaztiak, dantza galdu eta ibili azkarragon, nabari da goiuri ez dagola, ji, dire indiokerrek. Bueno, zer esango dizuet, goiuri egon, badago. Goiuri ez eiza Arandia, egunon eta ongi etorri. Zezera izun mezu horrek? Ez dakit zergatik dioten, dantzan ez zaizulako ikusi akaso, ez dakit. Nota altugoak egon direla gaur, ni ez nengoelako. Ez, nik hori ez dut esan, baina nota oso altuak egon dira gaur, ez dakit, 24, hori zuk uste duzu esan duela indiokerrek? Hori esan du? Ez dakit bere asmoa hori ote zen. Zeina zure maite dutako, Juri? Zuzenketekin ator. Zuzenketekin? Bai. Gaur ez da 985 garren zaioa, gaur 986 garren zaioa da. Seguro? Atzo izan zen 985 garren zaioa. Arrazoi duzu. Gaur 986 garrena da. Atzeratu egin nahi zenun 1000 garren zaioaren ospakizuna? Ez, 1000 garren saioaren ospakizuna ekainaren 12 izango da, gertatzen dena gertatzen dela. Uste dut. Beraz, adi entzuleok, Laster gauzatxoa kontatzen etorreko gara eta. Goiure Zizarrendia zure maite dut esango diguzu? Bai, atzo Gasteizen egon nintzen, Gasteizen nago, Izaskun Arrue kulturgunea ezagutzeko aukera izan nuen, badakit zuk ezagutzen duzula ustez janire esan ezinekin egondako pasarela bertan jotzen okerez banago. Bai, basandeko abentura izan genuen, teklatu baten faltan, eta bai.
Bueno, niretzat lehenengo aldia zen atzokoa, eta ez holtza gainean, publiko bezala, no, segurako emanaldi berezia eskaini zutelako atzo, Iban Zaldua idazle eta ibilbedi taldeko kideek. Irakurtaldi musikatua izan zen, Iban Zalduak idatzitako ipuin oso bilbotar bat, bera ere konturatu zen, pixkat itxusia zela, bera donostiar izan da, donostiar Gasteiztartu bat izan da Bilbori buruzko ipuin bat irakurtzea Izaskun Arroa Kulturgunean, baina bueno, dena barkatzen diogu ze oso politia zen. Eta tartean, beak pasarteak irakurtzen zituen, eta ibilbidiko kideek, beraien abesti batzuk jo zituzten. Eta, izan zen horrela harribitxi bat, asko gustatzen zait niri Iban Zaldu, asko gustatzen zait ibilbedi, hori entzulek badakite. Hortxenago beti zorian ibilbedi tarrekin, ea urruntza agindu bat jarriko ote didaten ala, ez? Badaukat gainera tatuaje bat egin nuena beraien omenez, eta gero pentsatu nuen, bueno, seguro, beraien artean itazitze egiten dutela zale ero hori bezala. Baina, bueno, ez naiz, tamainan, badakit neurtzen, eta enaiz erotuko. Baina, bueno, oso gustora egon nintzela atzo, izan zela, opari bat, oso politia, beraien doinuak eta Ibanen testua, eta han zegoen giroa, gainera, oso berezi sentitu nintzen, ze palkoa estrenatu noen. Eza palkoa dago bigarren pisu bat, baina orokorran ez dutela irikitzen, eta atzoin besta janez zegoen, iriki egin zutela, eta niretzat izan zen estrenatzeko orea, eta, oso eskertuta, eta segurako esperientzia izan zela, eta nagola, gaur berriro egingo balute, berriro jango nintzake. Goiuri Zeiz Arandia, gozatu atzoko ibilbidiren kontzertu berezi horren ajea, gozatu asteburua, eta astelenean ikusiko dugu elkar. Agur. Tira, entzun ditu maite dutak Eireren aldetik, joan da Eire, Goiurik telefonoz kontatu digu berea, nik ez da gizen maite dute konta nezakeen, ze atzoko gaua pixka bat korapilatu zitzaidan. Esango dut lagun zaharrak topatzea maite dudala, atzo Donostian afaldu ostean aspaldiko taberna batera joan nintzen, eta aspaldiko lagun bat zegoen, dagoeneko 70 asko urte dituen Adolfo, eta tira, arekin tragotxo bat hartuta, aspaldiko garaia gogoratu genituen, gerora pasazena uste dute astelenean kontatuko dizu dela, gaur denbora gehiagi ez luzatzeko zuekin. Entzuliok 10:25 minutu hementxe naiz irratian bigarren kafean, bagoaz gure gaurko lehen gonbidatua aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Labetik atera berria, atzo arratsaldez bideo formatu hori dagoeneko bideoklipa ikusteko aukera izan zuten entzulek, eta gaueko 12:00 plataforma guztietan da, esan ezinen, berriena kanturik ezpada entzungo dugu eta segituen Janire Arantzaberekin izango gara. Aspaldi eiki zara, uean utzituzu izara, gaur kanturik ez bada, nondik hasiko gara. Kanturik ez bada,
kaso gai izango gara, ordena bete gotzi gara. Bihar akaso gai izango gara, guta gure ikara, gai izango gara, guta gure ikara, gai izango gara. Nondik hasiko gara, nor kanturik ez bada, nor kanturik ez bada. Janire Arantzabe, egunon. Egunon. Zer gertatzen da kanturik ez bada? Ba, nik ere ez dakit oso ondo oraindik uste galdera hori botatzen detela bueltan erantzunik jasotzeko, bueltan erantzunen bat jasotzeko esperantzarekin, baino ez gehiagi ere, ze nik ere uste dut kanturik ez palego ez nukela jakingo oso ondo nondik hasi. Horre bideoklipa ikusi berri dugu, streamiez jarraitzen digutenek ikusi dute, Gorkak izatez esan du oso kanta ona. Zeinena da kotxea, eta gero dio, asko gustatu zait Janire errepide erdien. Imanol González Gurrutxaga, egunon zuri ere. Kaixo, egunon. Dut Janire errepide erdien jartzearen ardura edo errua zurea dela. Bai, eta errepide horta iristeko pasar behar izan genituen bideoiek bai nire ardura izan ziren. Sare sozialetan esan ezin jarraitzen dutenek ikusiko zuten atzo Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendari eta bideoklip honen, eta beste hainbat bideoklipen zuzendariak elkarbanatu zuen story bat, uste dut zuk ere elkarbanatu zenuela, eta nagartzen zenez, Janire baino desente altuagoa zen langa bat, esango du desente altuagoa, azkara xeetasunetan sartuko. Bueno, hemen dauzkat kantuaren bi protagonistak, esan barra daukagu, bigarren kafea ere badela pixkat protagonista neurri batean, gure off-ber zaharra, gure piano zaharrarekin, hainbat euskal artistak erabili duten piano zahar horrekin ere grabatu genuelako kanturik ez bada abesti hau. Janire irten da, bueno, ez dakit denbora luzea esan dezakegun, baina bigarren lan luzetik ona ezer berririk publikatu gabe denbora bat igaro da, ez dakite ze izan den barruan, nolako izan den gizalarru azken orduetan, eta batez ere, gaur egun atzo kantu atera eta dagoeneko sareetan, mugimendu pixka bat egonda, feedback jaso dituzu, hainbat jendek elkarbanatu du abestia, nola zaude, nola ari da, nola bait jaiotzen kantu. Bai, eta atzo pentsatzen jartzen nintzen, eta uste baino denbora gehiago pasada azkeneko zerbait berrie ateran unetik, eta beti maite izan ditut asko egun horiek, baina aldi beren diabizka eta rarok, ez dakite deskribatzen oso ondo sentsazioak, baina justo atzo hitz egiten lagunekin ez, eta kantu honek haundiena, niretzako importantena emantzitela idatzi nun egun hartan bertan. Egun hartatik bertan pasada denbora desente, ere baiz, 2024ko urtarrian 14 idatzi nun, eta pasada denbora desente, eta kantako erak egin oso bide politian niretzako, eta ustet, behin ateratzen dela pixkat eskapu egiten dola zugandik, ez kantuek hori dute, baina niretzako beti izan da oso importantea kantak, sorrera prozesu hortan, eta kanta bera ateratzen dan bitarte horretan nezaken bidea, eta niretzako, kantua jaiozan egun hartan bertan leirirekin bizitakoa gerera honek ekarri diguna, ez, da bizkate, azte hauetan kantuaren kaleraketarekin batera, bideoklipa prestatzea, leire berriz horregotea, izan da bizkate zirkuluak iztearen sensazio hori, eta kotxean bertan eta urrengo egonean leirekin zeiten unez, ze politia hau dena, eta nik esaten joan, kantaterako da ostiralen, baina eske nik importantena eta kantu honek eman diten politiana ja bizidet, eta niretzako hori bada, ez dakit, hemendikan oroitu nahi nuken hori ez, eta eramango deten hori, eta iruditzen zaitu oso politia egunerokoa konkitze gaitu nuen, ze batzutan oitzen geha uste dut kotidianoa dan hortara, eta iruditzen zait super importantea, gaur bertan honea biden netorrela bideoklipeko zubi hori ikusi, eta sentitzea hori ituko detela hori kasi egunero, ze egunero ikusiko deten zubi bat da ez, eta iruditzen zait oso politia, kantu honek augustia eman izana. Imanol kantuaren atzean historia badago, Janirek zartxo bait kontatu dut dena betire ez da kontatu behar izaten, bideoklipa osatzerakoan
historia hori jakin nahi zenuen, nahiago izan zenuen kantua entzun eta horrek iradokitzen zuenarekin lan egin, nolako izan da sorkuntza prozesu hori? Ba, nik uste izan zala, bildu ginela behin zerbait hartzeko, kontatu ziten horren atzen zertzeon, nik egia esan, bai, lehenago gustatzen zait, abestia entzun eta gauza ezberdina pentsatzea horren ingurun, baino, lehenengo aldin entzun unen abestia, neukan sensazioa zeukala, zala abesti bat oso sutila, oso suabea, eta gustatzen zaiten haunditasunakin jokatzea. Bea haunditasun baten erdia neongo balitz bezala eta sutileza horrekin eta delikadeza horrekin jolastea. Eta gero kontatu ziten abestian atzen dagoen historia horri buruz, eta bueno, pixkat eman genion forma horri, baina nahiko azkar ustet iritsi ginela puntu horta. Bai, badakit azkar izan dela, epeak ere ez direlako ikaragarri malguak izan, atzo kaleratu zuen esan ezinek bideoklip hau, eta esango nuke, duela aste bete edo alitu ziatela grabatzen. Bueno, bada zerbait berria espaldiko partez, ez dakit sonoridade aldetik ere nabari da, ez? Pixkate esan ezin, eta era berean, bueno, Imanolek aipatzen zuen soiltasun hori ere, kantua jazterak orduan, geruza asko ere ez daude, nahiko gordin, nahiko biluzik dago kantua, eta bado hor pixkat, uste dut, datorrenaren aurrerapen bat izaten kantu hau. Ez dakit nolako izan den pixkat jazte prozesu hori, eta zenbat duen iraganeko esan ezinetik, zenbat duen etorkizunekotik? Ba, nik usteet, azkenen kantak berak musikalki eta sonoridadaletikan gordetzen dola oso ondo kanta beraren esentzia de prozesu hori ez nik nire premisa bat edo nik kantua bidatzen nuen burun neukana bazan igande hori nola bait gorde nahi nula kantuan. Eta uste dut nahiz gero sorgera prozesuan eta produkzio prozesu hortan nire bueltakin ibil nahi zen eta azukau badakizu oso ondo. Baina uste dut niretzako importantena bazala nola bait kantua entzun eta igande hori gogoratzea. Eta uste dut sutileza horrek eta soiltasun horrek elementu gutxirekin kantua osatzeak ematen diola hori, txoritxoen detaileak, ezakit igande baten altzagaraten seguru eski txori asko entzuten dira, egunero baino. Eta uste dut badiela kantuak baditula detailetxo asko eramaten hautenak, igande hartan gertatu ziren zirkunstantzia bitara, eta niretzako hori bazan oso importantea, eta datorrenetik, esango nuke, asko daukala bietatik, uste dut esan ezin izan dela nahiko, asko daukala organikotik, edo asko izan duela beti hortik, eta denborarekin jungeala, bide eta soinu berrietara jotzen, horrego bateria sampleak izan daitezki igual, azkeneko etapa hauetan edo bide berri hauetan sartu dian gauzatxoak, ez soinu aldetikan ere, akaso koroetan egon daiteken autotune horrek badu pixka da, elektroniko giro hartatik, baina ez hainbeste, sutileza horrekin. Eta uste bietatik izan dezakela, ez pixkat hasieratatik eta etor daiteken horretatik. Badator zerbait? Bai, bidean goaz ez, uste, nik esan ezinekin beti bizi izan dut bidea, gauzak etorri diren bezala jasotzearena, eta horren arabera gauzak itearena presari gabe, eta bidean goaz, buruan badago udazken aldera hirugarren diska ateratzea izena eta dena badago eta kontzeptua hor badago, baina, poliki eta gauzak aurreratu gabe. Bideoklipari erreparatuta, Imanol, formatu aldetik ere, badago hor autoestetiko bat, ez dakit, ohituta gaudez gaur egun gero eta formato panoramikoagoetara, gero eta etzanagoetara, baina bideoklip hau karratua da, mugikorraren iardia sobran uzten du. Bai, berez daukan formatua da 4 tercios eta... Hori, esan dut karratua, nahiko karratua, baina ez da bat egia da. Oida, ez kontua da, daukatela azken aldin sentsazioa baita, Instagramen publikatzen ditugunen bideoklipak eta geroz eta 16 novenos edo anamorfikoa edo erabiltzen dan momentu horietan galtzen dala ikuslean arreta pixkat. Eta geroz eta karratuga izan, azken baten Instagramen hasiera bateko formatua bat izan dalako beti, irutzait, ez dakit, mobila vertikal jartzen ez momentun informazio gehiago ikusten dezula eta dena hundigoa dela. Egia da, askotan baita, estetika kontu batetik etortzen diala gauzak eta erabiltzen dituzun lenteagatik, baina bai, nik egizan momentu enten nahiko garbi eukinun bideoklipago formatu enten nahi nulain, eta
Eta batez pixkat Instagramea behi da baita euki alizateko zerbait handixego bat, eta ez dakit. Ja nire, denbora bat pasada, bigarren lan luzea erretratu bat kaleratu zenutenetik. Kontzertu birak txoko askotatik eraman zaituzte, baita gaur aipatu dugu Euskal Herritik kanpo jotzearen bizigarri hori, Eire taldea Bordelen izango delako bihar jotzen, eta Eire maila izan dugu gaur gurekin. Valentzian ere arituta, ari da bukatzen txampatxo hori, eta uste dut esan ezin ikusi nahi duenak, erretratu bat bildu nahi duenak nolabait, azken hitzordu bat baduela, galdera bikoitza, noiz eta nola, eta kanturik ezpada entzuteko aukerarik izango ote den erretratu baten agur horretan. Bukatzera doa, eta uste baino luzeago nik uste dut, baino pixkat izan da hola ez, etorri dian bezala gauzak nik kontatzen un aurreko batera elgerrezketa batean. Kasi ez, kontzertu gehiago eman ditugula diskoak urtebete duenean, kasi urtebetera egin dugula gure diska horren aurkezpena ez, eta horren badua bukatzera, eta nostalgia eta pena pixkatekin, baina seitun bueltatuko gara. Ekainaren lauan izango da Bilbon Bizkaia aretoan despedida hori, eta ez dugu erabaki guztiz, nik uste dut, joko degula kanturik ez bada ez, uste dut, bada nola baite agur baino gero arte bat, ezkeralako ez da inbeste denbora izango, ez gaitu zain beste faltan botako ez da nik uste dut. Eta uste dut beti jundala oso lotuta esan ezinen bidea aurreko diska eta aurrengoaren artean, eta ez gerala izan ez da ere guztiz eta pakistekoak edola modu definitibo batean. Eta uste dut, kantu berri hauek ere diska zarralekin genbiltzarean iritsi diran modura, uste dut politia izango litzatekela, eta erabaki dezakegu bantxe bertan, kanturik ez da joko degula, eta listo. Nik baiet esango nuke. Listo. Kanturik ez bada, dagoeneko sareetan eta YouTubeen eta ikus dezakezue bideoklipa, Imanol González Gurrutxagak ondo duen bideoklipa, kantua plataforma guztietan, gaur gauetik, baduela 10 ordutik, 10 ordu eta 40 minutetatik entzun gai dagoena, ekainaren lauan, kantu hau zuzenan ikusteko aukera, esan ezinen geldialditxoaren azken mugarria edo izango da, geldialditxo aurreko azken mugarria, eta lan berri horren inguruko xetasun gehiago ere etorkizunean ezagutuko ditugu. Janire Arantzaben, mila esker, eta lasai, jarraituko du kafeak hartzen hemen. Seguro, eskerrik asko zuei. Imanol González Gurrutxaga, eskerrik asko zuri ere. Agur. Kantua entzuten utziko zaituzte entzuleok, eta segituan Unai Elordi Hidalgorekin hariko gara adimen artifizialean aditu, eta dakigun arte batzuentzat referente ere. Goizeko 10:42 minutu, bagoaz bixi, Unai Elordi Hidalgo agurtzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Get scared. Whatever happened to your heroes? You can be free. You can be free.
it's about you, step by step, step by step. The game plays with us. We want you not to make a plan. We want you to feel empty if you like. Unai Elordi Hidalgo, egunon eta ongi etorri. Egunon. Hemen jendea Joan eta Joan Dabil, Eire Maian Manterola izan dugu, Joan da, Janire eta Emanuele badoaz, eskerrak iritsi zaren bezala bakarrik geratuko nintzen hemen. Bueno, zu bakarrik programa osatuko zen. Egia esan, gustora nabil, sentsazio berri hauek dastatzen. Kafe guztia niretzat. Ondo, ez dago aizki. Eta zurekin osnartzeko daukagun guztia ere, ba niretzat, nik esan dut, referente xamar zarela. Baina tira, konta iguzuzuk nondik nora abiatu nahi dugun, ze metaversoaren inguruko artikula hau ikusita, niri dagoeneko gaitasun konputazional guztiak hasi zaizkit exigitzen. Baina nireak, barnekoak, alegia, nire garunaren RAM guztia ere hortxe dabil, dena man nahian. Ez da ulertzeko. Baina, bueno, kontatuko izut historia, ze, bueno, denak historia daukazetik, kontua da, ikertzaile izateagatik, bueno, toki edo web horri desberdintan zaude ikertzaileak daudenak, eta artikulo batek zu zitatzen bazaitu, errebista potente batean, abisatzen dizu norbaitek zitatu zaituela. Eta izan zen oso kuriosoa, ze izan da, zitatu duten artikuloa izan da, nik lehenengo aldiz idatzi nuen artikulo zientifikoa, publikatu zelan anteseko konferentzi batean, 2012an, eta esan zian, hauek zitatu zaituzte. Eta lehenengo ikusen nuna zen, Human Computer Interactioneko revista batetik zitatu zidatela. Eta esan, ostras, revista honek badauka importantzia handia, ez? Eta hasi nintzen pixka begiratzen zergatik zitatu zidaten, da kontua nire artikulo zientifiko honek, bueno, titulu esango dizuet, Virtual Reality Interface Applied to Web-Based E-Commerce, hau da, nire gradua amaierako lana egiten ari nintzela, kontua da, helburua zela ze esperientzia inmersiboa izango zuten erabiltzaileek web horri bat erabili beharrean, irudimentsiotako eszena batean erosketa egingo baluen, ez? Eta kontua da, supermerkatu bat zela, eta supermerkatu horretan zeneuken posibilitatea hortik mugitu ahal izateko, eta gauzak erosi ahal izateko, eta produktu horiekin interaktuatu ahal izateko, eta horretaz gain, guk datu konkretu batzuk atera genitzake, jakiteko adibidez jendean nondik dabilen, eta azkenean supermerkatu, mundu errealeko supermerkatu baten simulazioa bezala definitu zen, da kontua da, orain, horrelako artikulo zientifiko batek zitatu nahuen esan, aspaldiko, ia 12 urte dituen artikulo zientifiko bat oraindik zitatzen jarraitzea, interesgarria da. Eta are gehiago, interesgarriagoa da, 528 artikulo bilatzen saiatu diren horretan, elegitu dituzte, edo aukeratu dituzte 24 eta 24 bat, nirea da, eta, benetan harritu nau, eta, ez dizuet esan, artikulo zientifiko honek, azkenean Abu Dhabiko esango dizuet, irakurri maret, Higher College of Technology Dubaien eta Computer Science Department de British University in Dubai UAE, ez? Eta, kontua da, Dubaien nola dirua daukaten, ikerkuntzak nahiko nivel altua daukala, ez? Pixkat esplikatukoet, zergatik existitzen diren artikula hauek, eta nola ikertzaile batek, horrelako revisio honetan, hau da, Systematic Review of Virtual Commerce Solution for Metaverse, bai? Eta hasteko Metaverse hitza sartzen dute hitz klabe bezala, hau da, zuk ez bali makizu zer metabertsoari buruz, zuk hartzen duzu artikulu zientifikoa, irakurtzen duzu, eta bakizu jendeak zertaz hitz egiten duen, bai? Horren esan, izan daiteke oso kuriosa ikustea benetan artikulu zientifiko honen balorea zein dan, ez? Kontua da, arazo handienetarikoa izaten dena artikulo zientifiko bat ebaluatzearako garaian da zen metrika eta ze sistema erabili daitezken, ez? Orduan, hauek komentatzen dutena da, existitzen dirala horrelako atributo edo balore batzuk neurgarriak direnak, eta horren arabera, ez dakit, visualizatu ahal izateko produktu bat zer egin daiteken. Interakzio naturala nola bilatu daiteken, ez? Nola emulatu dezakegun, egunerokotasuneko komertzio batetara sartzegeanean jasotzen dugun asistentzia guzti hori, ez? Orduan, azkenean, artikulo zientifikoa da bomboa emateko metaversari, ze metaversari buruz gutxi hitz egiten du, baina bai mundu virtualari buruz, eta ze inmersibitate daukan
realitatea areagotuak, realitate mixtoak eta virtual reality edo kaskoekin erabiltzen diren mundu virtual horietan, ez? Eta orduan, bai ikusten dutela, eta hoian nire esperientziagatik, ateratzen dira askotan mundu virtualean edo interakzio natural horretan, ezakit badakizun, baina L'Orealek adibidez aterazun produktu bat, esatezuna zure Espainetako kolore hori erosterako garaian ikustizenek ezaken kolore hori pintatuta zure Espainetan. Eta horrela aukeratzeko konfiantza gehiago zen aukan, ez? Azkenean metaversoak bilatzen duena da, konfiantza hori, ez? Eta erakusten dizuna da, zure horpia ispilu batean, eta... Kamerak ateratzen dizun irudia, eta zure Espainiak pintatuta. Eta hori adibidez, bada, realitatea areagotuak ematen dizun posibilitate bat. Baina beti zaude pantaila baten barruan. Kontua da hori kasko baten barruan sartzen bali maezu, ja guztiz aislatuta zaudela zure ingurutik, eta horrek egiten duna, deitzen diote inmersiboagoa dela, baina azkenean da pantaila bat gertuago izatea, eta zure beste zona sensorial guztiak, edo zure gorputzeko zona sensorialak pixkat kapatuta egotea, eta zu zentratuta egotea pantailan agertzen den horretan, ezta? Eta adibidez, ez dakit inoiz ikusi izan ditugun aplikazioak, Ikearekin, sofa nola geldituko zitzaizun zure etxean ikustea, eta egia da horrelako sistemak, edo batez ere metaversoak bilatzen dituen horrelako sistemak, nahi dutela jendeak sentitzea barruan egongo azte bezala. Eta benetan zaila da hori, azkenan pantaila daukazu aurrean, eta benetan konplexua da gero ere, ikusi dana da, hori da gehien abilatu dena eta gure artikulotik gehien mentzionatzen dutena, ez? Hau da, ze interaktibidade daukan garai haietan egin genuen sistema horiek rotatzeko eta produktua ikusi ahal izateko eta bueno, ondo hitz ditut, ez naiz ez da. Eta beste alde batetik beraz, nik aipatzen dudanean erreferente zarela, ez dut alferrik esaten. Esan dut, zure artikulo bati erreferentzia egiten ari dira, metaversoaren inguruko beste artikulo batzuk, beraz, abia puntu bat edo ezarri da ikerketa horretan edo. Bai, esango dugu batzatio itala hoi izango zala, ez, referente beraientzako, baina bai egia dela, gero konturatu naiz, beraiek beste toki batzuetan publikatzen jarraitzen dutela, eta behin eta berriz zitatzen dutela nire lana. Horren horrek ere, esan nahi du ez, nik ikertzaile bezala, badaukatela impacto bat ingurune horietan, da batzutan bat ezak kostiente, egindako lan hori, azkenean badago itura bat, ez dakit, jende gehienari pasatzen zaio ez, bere eguneroko lan egiten duen momentu horretan, ez dio nahikoa garrantzia ematen iten duen horri, baina gero kanpotik norbaitik esatizunen, ze ondo edo ze asko gustatu zait, ematen dizu horrelako ez, beste ikuspuntu horrek, feedback horrek laguntzen zaitu pilat. Orduan, egia esan pixka motibatan, asunto horretan, ez? Eta bai, kontua da, definitzen dituztela parametro ezberdinak eta asko daude oinarrituta, nola ez, adimen artifizialean. Eta, egia da, txoin, hemen segundu bat, horri asko dauzke artikulak, ez, definitzen dituzte, ez, esan dutan bezala, ez, intuitive affordance, baina ere, badago zerbait mundu virtualetan asko eman izan duen, eta asko gerturatu duen, batez ere jokoetan ibiltzen den jendera, da, modelo guzti horiek daukaten errealismo hori edo izan dezaketen errealismo hori, ez? Eta orduan azkenan, realitate virtualeko zona inguru batean oso errealistak diren gauzak ikusten digutugun momentuan, nolabait, gure burua engainatu, ez dakit nola esan, benetan sinisten gure benetakoak dira, ez? Adibidez, nik oso aurpegi errealista bat ikuste balima eta aurpegi espresio naturalak balima duzka, azkenean, sentitzen ditu beste gauza batzuk agian realitatean lortuko genituenak. Beraz, artikuluanek dio naturaltasun hori eta visualizazio hori eta sentitzea benetan mundu erreal horretan zaudenak egin dezakeela metabertsoak ez arrakasta izatea. Metabertsoaren inguruan aritu ginenen unei oso bogan zegoen, bazirudien olako borroka bat zegoela dagoeneko, enpresa ezberdinen artean, metabertsoaren espaziori bereganatu edo monopolizatzeko, batean pixkat desagertu egintzenaren sentsazioa ematen dit, ez pixkate lehen lerrotik desagertu zela, eta badatorrela bueltan edo... Ez, kontua da hau gertatu dela, esango nuke komunikabide generaletan behintzat, ez dela ikusten, baina, kasualidea izan zen, zitatu zutenean momentu honetan, esan du, artikulu hau 2024 da, eta 2025 beste bat dute, eta zitatu didate, baina ez daukat posibilidad ikusteko, ze artikulu zientifiko batzuk ikusteko ordaindu inberdizu. Hori gauza oso komuna da, eta orduan, urrengoan ere zitatu naute. Hala ere, 2024koa. Zure artikulu baten
oinarrituta edo zitatutako, nolabait aipatutako artikulu baterako, akaso sarbide hoki berko zenuke, ez da? Bai, baina kuriosoa da, bueno, berez zuri zitatzen bazaituzte, zuia pozik geratzen zara ez, baina bai, egia da. Gehien tapatu duena beste guztia esango nuke da, adimen artifizial generatiboa, jenteak eta behin eta berriz, gaur egun egiten den clickbait estilo horrek egin duena da, adimen artifizialeko edozein gauza ateratzen den momentuan dena estanda egingo balun bezala, ez? Adibidez, DeepSeeken, ezakit, adibidea oso komuna iruditzen zait, ez? Aste betean ja ez da existitzen DeepSeek, ez? Eta agian ez da horren txar, ez? Orduan, bai ikusten dela, metabertso kontzeptua ia kontzeptu filosofiko bat dela, eta inmersibitate hori lantzeak oraindik asko eskatzen duela, ez? Badaude enpresak, adibidez, realitate virtuala erabilita egiten dutela horrelako telekonferentziak egiten dituzte, han bertan egongo aliera bezala, baina benetan ez zaude hor bertan. Nik uste dela zerbait zuk ezin balin badezuan egon pertsonan, ez? Eukitzea zerbait gerturatzen zaituena pixka bat gehiago, eta bueno, aurpegiko espresioiek ere volumena balima daukate ere, ez bakarrik irudi simple bat, bueno, lagundu lezakeela pixka bat beste emozio batzuk gestionatu ahal izatea, eta horrela, bueno, bere arrakasta izatea azkenean, ez? Baina kontua da, kasu honetan adimen artifizial generatibak dena tapatu duela, eta orduan ematen duela ez dela ezertaz hitz egiten. Munduaren zai abesten du gauk, abesten du Gartxotun zain letonak, eta munduan olabait badago, adimen artifizialak emango duen horren guztiaren zain, ez? Pausoak ematen goaz, gero egia daunei gauzak ainazkardoa zela badirudila metabersoa pixet urruti geratu dela. Gara ipatzen 2008 artikulat, eta 2008ko beste bat, hain urruti ez dago ezer, baina badakaso edabide generalizetan ez pixkat ze tratamendu ematen diogun, horren arabera pertzepzio soziala zein den, baina azpiko lan hori guztia gertatzen ari daten gabe. Bai, gertatzen ari da, eta kontua da, komunikabideetan, ez dut esango komunikabideetan, baina esango interneten edo informazioa jasotzen dugun toki asko oso saturatuta daude, eta orduan beste guztia alde batera uzten da. Egia da, metabertso kontzeptua oraindik oso zabala dela, zaila dela pixka bat ulertzea zer gertatzen ari den, jende guztiak ere aukera hori bilatu nahi du, baina kontua da adimen artifizialean aukera errazagoa dela, azkarragoa dela, orain mundu guztia adimen artifizialean aditua, hori ez da egia, ez, baina bai mundu guztiak esaten du aditua dela, eta lasai asko esaten du ez, orduan, askotan ematen dit sensazio bat horrelako egoeretan mentzat zeinek altuago hitz egin edo zeinek jarraitzaile gehiago izan, garrantzi gehiago dela informazioak, eta hori ez da horrela, ez da. Eta bai egia dela, metabertsoak izan dezake bere tokia, baino salduzenera izan zen adimena artifiziala salduzen bezala, baino porrot horrek bazkenean pixatu egin dio, eta esan genezaken naizta bere importantzia dauket, uste mugaritze badaukala proiektu bat inmersibidad bilatzen duena bazkaltzen ari zaren horretan eta beste irudi batzuk erabilita ez fusio hori, arte kontzeptu hori eman da, zerbait implementatu duela zentru teknologiko batekin, eta interesgarria izan daiteke, da beste emozio batzuk bilatu nahi izatea, realitatea areagotua edo mixtoa edo realitate virtualeko kontzeptu horiek erabilita, esan nahi, esperientzia bezala, musiko elektroniko erabiltzen den bezala, edo autotune bezala erabiltzen den bezala, zerbait oso interesgarria izan daiteke, eta ezakit, orain dela, ontaz itzen genuenean, Oiana Maritorenak uste dut esaten ziela, zeola enpresa bat, laguntzen ziela, jende helduari eta, beraien jaioterrira joan ezin zirenean, sentitza han egongo balira bezala, ez da? Egia da, nik ere hori entzun dut, akaso Oianak kontatu zuelako, edo, bai? Bai, hori kontatu zuen, eta orduan, azkenean batzutan, hitz egiten daunen irratin, edo, nik aditu etiketa honekin askotan iruditzen zait, ez detela nahi eman iritzi puntu hori, hau da, erakutsi zer dagoen, eta ere balio izan dezakeela, horrelako mundu virtualetan erabili ahal izatea, kontutan hartuta, garrantzua dela jakitea non gauden, ez ahaztea
benetan non dagoen errealitatea eta zer dan virtuala, ez? Eta horrek bai ematen duela beldur puntu bat, ez? Bai ikusten dutela Elon Musk eta jende guzti honek denbora guztian izuaren mezuak bidaltzen dituzte eta jendeak sinistu ditu. Eta gero besteak, edo katedratikoa den jendea, edo benetan ikertazia direnak, ez daukate agotxik. Oia ez daukate, ez? Eta orduan, badaukat sensazio bat, tapatuta dagoela, enpresak ateratzen duten, erantzun edo esaldi guzti horietatik. Bi minutu ditugu entzuleok, hementxe bigarren kafean informazioaren bila salto egin bitartean, eta Unai Elordi Hidalgo agurtu aurretik, ez dakit Unai azken hausnarketa bat edo egin nahi ote duzun. Nik esango luke ez sinisteko jartzen duten guztia. Eta batez ere mezuak oso zuzenak direnean, ez? Batzutan LinkedIn ikusten dut. Iak ez dizu lanak enduko, baina ia erabiltzen dakitenek bai, hori gezurra da. Hori gezurra, eta ez da horren zaila adimen artifiziala erabiltzea. Beste herramientak erabiliten bezala, ez, posibilitatea dago ere hori ikasteko, eta aurrera jarritzeko, ez dagoela besterik. Bai, niri, lenguan pasatzaidan klasean, ere ikasleek aurkeztu hartuten proiektu bat, eta proiektu horretan ikusi nuen lanketa bat, hartu nion ChatGPT usaina, eta klasean nengoela, eurak entzuten idatzi nion Goiuri, egin diezatekezun mesedez bilaketa bat, ea zer dion ChatGPT proiektu hau eta hau ikusentzunezko hau Euskal Herrian finkatzeko indargunen inguruan, eta bar, bialutzian olako lehen biztazotxo bat, esan, hemendik tira dute, baina ondo erabilita zegoen, ondo filtratuta zegoen, ondo landuta zegoen, azalpenak zentzua zuen, borrokatu zuten nola justifikatu, Euskal Autonomia Erkidegoarekin lotura gehiagirik ez zuen proiektu bat, nola lotu, horren, bukatzerako zenen, ChatGPT-eren erabilera ikusten da, baina ondo erabilu duzue. Eta beraiek, orduan esan zuten, hau ez dugu izkutatuko beraz. Bai, egin zuten, hori da, harrapatu gaitu, baina ondo, ondo dago, herramienta horiek laguntzen badizute, eta gero, giza irizpide bat balin badago, edo nolabait, baliabide horiek kudeatzen jakiten badugu, ikusten beste munduko arazori. Gertatu zait ere, askotan, gertatu zait, esageratua, deskaratua, jartzea azpian ere, traduzido por ChatGPT. Esatuzela, wow, ez dezu hartu ez da denbora hori borratzeko, ez da askotan, azkenen modelo estadistiko bat izanagatik, errore oso garrafalak iteko posibilidad dauka, hori aurkitzen dezunean, tak, nesta. Baina, erabili daiteke. Unai Elordi Hidalgo, plazer bat, beste behin ere, esan dugu, hasieran, gure adimen artifizialeko adituak badela ere erreferente beste artikuluentzat, eta nuen gezurrik esaten. Ez da gezurra. Hasieran pentsatu dut, agian gehiek esan dut, baina uste dut, ondo justifikatuta dagoela aipatzen ari nintzen hori. Eskerrik asko nahi. Zuei. Eta entzuleo goizeko 11 minutu bat ditugun honetan, bagoaz segituan estudio zentraletara, azken ordukoaren bila aritze Santa Maria, egunon? Egunon, bai, da lehenik eta behin etxe bizitzaren arazoa izpide izan ere Donostiako udaleko plenoak EH Bilduk egin dituen etxe bizitzaren inguruko 21 proposamenetik 9 onartu ditu. PSE eta Elkarrekin udal taldeen babesa edo abstentzia hori esker aurrera atera dira 9 neurri horiek. Ostiral honetan etxe bizitza izan dute hizketagai Donostiako udalean. Eta EH Bilduk etxe bizitzaren arazori aurre egiteko 21 neurri zehatz aurkeztu ditu. Esan bezala, horietatik 9 onartuak izan dira. Nazioarteari ere eso egingo diogu izan ere Estatu Batuetako gobernuak Harvard Unibertsitateari atzerriko ikasle berriak matrikulatzeko baimenak kendu dio. Segurtasun Nazionaleko Departamentuak jakinarazi duenez, erabaki honek unibertsitatearen programa eten egiten du. Eta dagoeneko Ameriketako Estatu Batuetan dauden atzerriko ikasleek beste unibertsitate zentro bat bilatu beharko dute. Hori egin ezean, beren egoera legala galduko lukete. Harvardek neurria bidegabea dela adierazi du. Eta nabarmendu du nazioarteko ikasle eta akademikoak jasotzeko konpromisoari eusten diola.
140 herrialdetatik gorako jatorria duten ikaslei ateak irekita. Gobernuak bere aldetik 72 orduko epea eman dio Harvardi, bere ikasleen parte hartzea izan duten protestei buruzko informazioa emateko. Zehazki, azken 5 urteetan, kampusean edo kanpoan izandako ekintza bortitz edo ilegalen argazki, bideo eta grabazioak eskatu ditu. Segurtasun Nazionaleko idazkariak adierazi duenez, informazio hori bidaltzen bada, Harvardek berriro eskura dezake atzerriko ikasle eta bisitarien programaren baimena. Gure errepidetan arazorik ez dugun honetan, hauxe da momentuz kontatzeko daukaguna, bigarren kafeko lagunekin uzten zaituztegu eta eguerdiko 12etan itzuliko gara azken ordukoarekin. Gero arte. Eskerrik asko Aritz Santa Maria esan da bezala, eguerdiko 12etan informazio gehiago, hementxe, bigarren kafearen ostean, naiz irratiko programazioan, eta gu bagoaz aurrera, eta segituan, egingo duguna, asteazuraino salto egitea da, ea Eire Maia handike ote da bilen prest. Iritzi helduak, uste handikoak gure herriaz. Goizetarratx berriketan gure herriaz. Nik nahi nituzke halako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer dien, kontuak etzaizkitateatzen onge. Hori suertia, nunaikoak dien oiena. Sasi guztien gainetikan dabiltza egan. Inok ez zidan esana, euskaldun izatia zeinek ezadan. Hobenuela hautatzia, munduko hiritarri izatia. Kantu leunak nahi nituzke jarri. Eguzkia zertan zabiltza maite kontuetan. Elkar bizitza jokuan eta zu berriz bertso txikietan. Kantu leunak nahi dituzke jarri. Eguzia Eta entzuleok esan da bezala hemen ari gara Ruperren zaindu maite duzun hori entzuten, baina nahi dugu joan asteazuraino bertan Eire Maia lankidea dugu eta Eire Maia egunon. Bueno, asteazuraino joan zara entzulei kontatu beharko diogu zergatik zauden oraintxe bigarren kafeko estudiotik urrun.
Tira, segituen paso eskatu eta Pili Legarra alkatearekin aritzeko aukera izango dugu, uste dut Bernardo Atxaga berarean inguruan dela. Oraindik jende asko pilatzen ari da, badakit, eguerdiko 12etan dela berez aurkezpen hastekoa, eta nolabait aurreko minutu horietan edo murgildu garela Asteasoko udalean, ezta? Esan bezala 12etan hastea, hemen elkartuko hitz batzuk esateko, eta momentu hori da giro lasaia, eta ikusiko dugu, nola izatean. Ederki, Pilirekin aritzeko aukera daukazu edo tarte baten eskatuko diazu paso? Bai, hemen txego deia Pilikin, Pili Legarra Asteasuko alkatea, eta galdera batzuk ingo eskiau, gaurko egunan inguruan, hemen txartuko pixkat klixetan ez da, lehenengo galdera, dala zer da Obaba Asteasurentzat? Bueno, Asteasuarrak nabarmen identifikatze dugu Obaba Asteasu dela. Obabakoa liburua irakurri eta hainbat paraje eta leku eta izen Asteasukoa dira. Beti esaten du Atxagak, ez da, toki batetik abiatzen dela beti literatura, eta kasu honetan garrantzi handia du bere bizitzan Asteasu Obaba da. Eta, hauen dela 10 urte intzan proiektua da, ezta? Aurten 10 urte ingo ditu. Nola hartu zen proiektu hori Asteasun edo zen izan da herritarren edo herrian papera proiektu honetan? Bueno, bira, esango dizut, 2014 bazan eta gu hasi ginen lantzen pixkat herrira jendia erakartzeko turismo, etzan oso egokia turismo hitza guretzako, baina, bai, Asteasu pixkat mapan jarrita. Hasi ginen aztertzen berezitasunak, Asteasu berdia da, bai, Larraule bai, eta Alkizare bai, eta ez zan zerre berezia, guretzako berezia zan idazle bat bertako izatea, ez? Bernardo Atxaga mundu osoan ezaguna den pertsona, idazle oso garrantzitsua literatura munduan, eta orduan hasi ginen berarekin harremanetan, eta hola. Asko landutako proiektua izan zen, ez genekiun oso ondo zer nahi genuen, berak bideratzen juntzan proiektua, bilera pila egin genitun, eta hortikan diseinatutako proiektu bat izan zen, ibilbide bat egitea. Muskerra badakizue Obabakoan garrantzia dun animalia dela, eta orduan muskerraren bidea deitu genion, eta ibilbide bat diseinatu zen. Ibilbide horretan, toten batzu daude bidean, bakoitzak dauka QR sistema bat, QR hori klikatuta Atxaga entzuten juten gea ibilbidea eginez, berak kontatzeizu. Orduan, hainbat gai dauzka jorratuta ibilbide horretan zehar. Eta holaxe diseinatu zen, da 2015ko azaroa aldian edo aurkeztu genuen, 2016 Donostia Kulturako proiektu bat bezala baitare sartua izan zen, eta gaurkoa hori osatzea datorrela esango genuke. Bai, turismoa aipatu dezula. Gaur egun emateu badaudela beste eredu batzuk turismoa egiteko, eta emateu badaula hemen modu jasangarriago bat turismoa egiteko, beste eredu bat, beste adibide bat, ezagit, zuek konsideratzezue hau beste modu badala egiteko turismoa? Dudik ez, bira, guk hau landu genunean baitare itzein genuen herriko dendarikin, herriko tabernarikin, herriko ostatu asko ez ditugu, baina bai baserriak ez da, turismo figurarekin edo ostal txiki bezala. Eta denakekin hitz egin zan. Orduan, hau da, guk ez dakagu turismo bulego bat, ez da. Osea, zu etorri Asteasua, eta ibilbidea indezakezu zure kabuz, eta gero bukatu salda eta arai osea janez gure herriko plazako tabernan, eta, beste ez dugu beste helburu handi bat ere, ez da? Asteasu ezagutu eta etorri, disfrutatu, pixkat euskara mundua bizitu, kanpotik bali mazatoz, eta beste handikan ez dugu bilatu nahi izan ere. Urtero egiten dugu muskerraren eguna, pixkat proiektuari garrantzia emateko eta Atxaga bertan izaten dalako. Bide batez esango dut, gozada bat izaten dela egun hori. Bai, hoxe.
Bueno, urte hauetan, 10 urte hauetan, zein izan da proiektu honek, izan duen evoluzioa edo bilakaera bat, zuek igerri ezue jendia ibilbidea eta etortzen dela, zein izan da bilakaera hori? Bueno, bira, guk gidaria jartzen dugu. Taldea balima da, talde batek eskatu dezake. Orduan euskaltegitatik eta etorri izan du da jendia, edo familia giruan, edo, bueno, orduan gidari bat eskatzen badute, gidari batekin, laguntzen die ibilbide egiten. Baina bere kabuz egiten dutenak ere badia. Ez dut esango mundu bat etortzen dela honekin egia esan. Buskerraren egunean bai, atxaga berari entzutea, ez da berdina badu, beste, puix bat berezia, baino, bai, zure kabuz mugikor bat balimazu eskuan, egin dezakezu lasai-lasai. Eta pixkat eskola mundutikan, ez dakite euskaltegi mundutikan, inguru hortako jendea. Baita ere, esan behar da, literaturari lotutako ibilbidea da. Ez da ezer igual erreza jende askorentzako, ez? Bati bat euskeraz ez badute irakurtzen, zaila da. Orduan, esan dezakegu igual publiko berezi bat bai badula, ez? Gero atxagarekin behakin Ipar Ameriketako jendea eta baita ere ibili da, berarekin gehatzen dira, eta behak mundu guztiko jendea erakarri du Asteasura. Bitxikeri bezala, esango dizut, behin Asteasun Bigo Mortensen zion, Arian Nagilekin, Asteasuko muskerran bidea egiten. Harrigarria, baina nunbaitetekan ezagutu berriako plazara juntzian bazkaltzea eta han eskaini zioten, aizu, dakazu, hoi bitxikeri bezala. Kuriosa hori, joder. Bueno, amaitzen juteko, elkarrezketa, Asteasukoen bat toki berezi zarkatzen ditu ibilbideak, eta pertsonala jota, zein da zure gogokoena? Hombre, netzako Elizmendi. Elizmendi da gure auzo kutxunena. Elizaren inguruan zehatuta do, baino dia etxe bakarra ez osatutako auzo txiki bat, ez dago denda bat, ez dago taberna bat, ez dago ezarre. Baino behar bazu isiltasuna, lasaitasuna eta bista polita Elizmendi da lekurik kutxunena, baino nabarmen. Bertan bizi naiz ere. Gehiengonare alaxi izango da edo? Nik uste baietze, bueno, Asteasu baditu leku politiak, esan edete, Errekabailara auzoa ere errekaren ondoan paseatzeko leku bat aukera ematen dunare oso leku politia da. Baina, bueno, bakoitza, nik uste beti hortan atxagak ere hitz egiten duzta, zer bizitu dezun haurtzaroan, ez? Hori neko grabatuta geratzen zaigu, eta ni Elizmendin jaioa naiz, eta horregatik pentsatzen dut nire memorian errotuta geratu dan tokila dela, baina bai, herritar askok Elizmendi aukeratuko lukete leku kutxun bezala, nire ustez. Bueno, hausi izan da, eskerrik asko, tartea hartzagatik pentsatzet egun moitu bakiko dezuela gaur, eta bueno, eskerrik asko, tarte honegatik, eta espero ondo jutia. Eskerrik asko zueri dana dela, bai esan nahi dut gaurkoa pixkat ekitaldi ofiziala izango dela, bakizu lako proiektua diru laguntzen lotuta izaten dira, eta horrek badu bere alde ofizial bat bete beharra, eta pixkat gaurkoa hortikan bideratuko da, baina ez ditugu herritarrak ahaztu nahi, eta herritarrekin ezin da inauguratu eguerdiko 12, eta baina gaur beste aukerikan ez dugu izan, herritarrekin ekainaren 13 arratsaldeko 7 egingo dugu beste ekitaldi herrikoi bat eta zabalago bat. Hoxe, nahi nun adirazi. Erki hoxe inigo, zagit, izpolitak eman desigu hemen, laster elkarteko Bernardo berakin, eta ze kontatzen dugun. Ederki interes oso zari ginen entzuten, Pili Legarrak ere pasioz kontatu digun hori, eta ziur pasio horren mailan ere egongo dela Laster Bernardo Atxaga. Hementxe jarraituko dugu bigarren kafea hartzen, eta Bernardorekin zaudenean, paso eskatu eire, eta egingo dugu bidea berriz ere Asteasuraino. Perfecto, gero arte. Aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere dira.
Idoiaren hitzetan kantu honekin egingo dugu aurrera eta segituan bagoaz asteazura Bernardo Atxagarekin muskerraren bidean murgildu behar dugu Obabaren mundu magiko hori, mundu ikuskera hori guztia gurera ekarri nahi dugulako. Eire Maia antxe da, zuzenean muskerraren bidearen aurkezpenaren atarian. Berriz esan ez dezaten ez dagoela denon eskuetan gizartearen arazoa den ardura komun den honetan ziegi diren beldurretan gure amonaren eskutuko haienetan Maurizia zenaren irrintzietan etaren ondorengoetan Angela Davisen hitzetan Maialen Lujan bioren azken puntuetan ziegi diren beldurretan gure amonaren eskutuko haienetan. Eta bai, posible da, Idoia Asurmendi, gure 1000. Saioan egotea. Gorkak hemen galdetu du, azkena noiz, agur festa. Tira, gure agur festa ez, gure 1000. Saioa, ekainaren 12an izango da, eta dagoeneko hori gara gauzatxuak prestatzen. Hemen Goiuri balego hasiko litzaidak esaten, ez baina hau ez kontatu, eta beste baino nola Goiuri ez dagoen entzuleok, nik kontatuko dizuet, ekainaren 12an arratsaldez egingo dugula, 2. kafea. Zer gehiago kontatuko dizuegu, saioa aire librean edo izango dela, ezkarela antzoki batean, ezkarela estudio batean sartuko, gure estudioa kalera atera nahi dugula, eta zuekin 1000. Hori ospatu. Gauza gehiago kontatzen nahi duzue, etxeontako oso lagun direnak egongo direla. Esaterako, Mikel Urdangarin gurekin izango dugu. Idoia Asurmendi, akaso ere bai, galdetu dute mendik eta Idoia, bai, Idoia akaso ere bai, esan dut, akaso bera ere egongo zela. Eire Maia Manterola eta Janire Arantzabek zerbait berezia prestatuko dute zuentzat, 1000. Saio hortarako. Lagun gehiago izango ditugu noski, ankorako lagunak izan nahi ditugu, gure podcast gintzari begirare jarriko gara, estreineko edukiek ekarriko ditugu, eta gauza gehiago, baina den ezin dizuet, orain kolpetik kontatu, bestela Goiuri entzuten ari bada, lepotik helduko nau eta ez dut hori gertatzerik nahi. Segituan asteazura goaz entzuleok, esan da bezala, ari gara, gure laborategitik aterata, gure laborategiaren mugak nolabait beste txoko batzuetara eraman da, eta esan da bezala, 1000. Saio hortarako, ekainaren 12ako, hori egitea da gure asmoa, eta noski, zuek gurekin egotea ere bai. Datorren astean kontatuko dizuegu, zer egin behar duzuen, gure 1000. Saiorako, gonbidapena lortzeko, eta nola egin dezakezuen, gure zozketan parte hartzeko, ze bai, zuetako batzuk, denek ezingo duzue gurekin izan, 1000 zarete eta, baina batzuk baina genuke gurekin 1000. Saio horretan izatea. Non izango den, oraindik ez dizugu kontatuko, noiz izango den bai, ekainaren 12an, arratsalde iluntze partean izango dela, eta gero, zuekin mokadutxo bat hartuta, akaso, osteguna ere, luzatu nahiko dugula. Ekainaren 12a, osteguna da, eta guk ostegunak asko ditugu maite. Zer egiten du oroitzapenak bideokameran, zer egiten du bizi lagunak amaren karteran, zer egiten du gauak zaireko aurren begiradan, zer egiten du fusilenkeak kafesnekikaran,
gizonak usoen garan. Zer egiten du Trumpek hainbeste gorrota dezadan. Zer egiten du asteartea, aste azkenetan. Zer egiten du ibaiak urik ez dakarrenetan. Zer egiten du ibilbidea, galtza barrenetan. Zer egiten du zure eskuak nire poemetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizeko 11:24 minutu ditugu entzuleok eta esan dizuegun bezala, bagoaz berriz ere astea suraino, Eire Maia lankidea bertan dugulako eta uste dut gainera luxuzko bide lagun edo luxuzko gonbidatu batekin. Eire Maia, egunon berriro. Zuzenean, Kaixo, inigo hemen gaude. Kaixo, Eire, bai, aurrera entzuten zaitut, bai. Entzuten zaitu zentzule. Bai, hemen gauden elkartu gala batzuk eta zuzenean sartu gala bat batean. Hemen gaude, Bernardokin ja, lehentamen plazerra dela hemen notia aukera hoekitzia. Eta, baina sartuko gara elkarrizketan. Lehenengo galdera igual klixe bat izangoa, baina galetuko izut. Non hasten da Obaba eta non hasteaso? Muga oso zabala du, esan nahi nizuke, kostalde bat bezala dela eta bi giro daudela, ez? Baina itxasuan ura bezala hemen mugaren alde batean iragana dago. Iraganeko bizitza, eta iraganeko bizitzak utzi ditun arrastuak daude. Eta bestalde dago, kostaldian arkaitza bezala, hemen dago benetako herria oengoa, erreala, eta gaurko mundukoa. Orduan, Obaban nik uste bi mundu bere izten diala. Bat memoria eta bestia oraina, ez da? Nik nahiago dut esatia iragana, benetan, memoria baino. Ze askotan erabiltzen da memoria alako biltegi bat baliz bezala. Eta memoria ez da biltegi bat. Memoria da gu hemen gaudela esateigun inteligentzia mota bat. Esan nahi dut, memoriarik ez pagenu goizian jeki ez dakit, orraztea, espilo aurrera, eta ez genuk ezagutuko gure buru, hau nor da, zer da mantxa hau. Orduan esan nahi dut, nik beti nahiago dut esatia iragana. Ze iragana gaina esaten danean, behalditako sakonera du, leize bat nahi badezu, da behalditako sakonera du. Segurazko astierun bertan asko hola jardun gabe, orain dela 300, 500, 1000, 1500 urteko gauzak eta kontuk eta arrastuak aurkituko nituzke. Orduan esan dituke, iragan sakon hortatik hartu du Obabak, ez? Ideia bat horri buruz. Ibilbidean fokoa jarrita, liburu bat oinezko gisa bizitzako aukera dago kasu honetan. Zera zuretzako kolektiboki
leku hauek bisitatzea jende gehiagin kolektibo gisa? Bueno, horrena muskeraren bidia, ez, bani saiatu nintzen ez izatia bakarrik, hola, nire liburutako kontuk, ez? Alegia ez izatia egile baten inguruko, bezik, eta lehen esan duen bezala historia baten lekuko, ez? Orduan, hor, jendearekin zu partekatzezu, ez bakarrikan zure mundu, baizik eta batean ikustezu horrian etxe bat, eta esatezu gaizu, etxe hortako San Pablo Sorozabal, esatezu, edo esatezu, behira, hemen bizi izan zen Agirre Asteasukoa idazlea, eta halako tokitan, zakurra morratuen, Mikela Elizegi kontatuzun, zakurra morratuen gora beraua, tragedia hura, hemen hasi izan. Orduan, nezako beti bide guztik aur piskatorri buruz. Esango, da mundu bat azaltzea, mundu bat. Ze leku horiek mundu bat, leku guztiak mundu izan daitezke. Ez dia danak, ze desertu mundua ez da garatzen, baina hemen, halako historia onda, hainbeste jende pasada hemen, hainbestek beraunaldi bizi izan dira. Hemen dago historia bat, hemen dago mundu bat. Eta hori da, euskararen bidean batzutan, eakutsi edo izan dudana, ez? Hor, aipatu duzu izen batzuk, denizun aipatu Peio Errota bezalako pertsonaia bat, hor badirudi badaola ari bat, ezta, beregandik zuganaino, ahozko literatura hori, ezakit, igual askotan komentatu duzue hau. Literatura niretzako izan da lehen gai bat. Baina ez du ne ustez okertu behar. Izan da niretzako lehen gai bat, Peio Errotaren alabaren bidez. Eta Antonio Zabalak Peio Errotaren alabarekin, Mikelarekin batera egintzun liburu hortatik. Niretzako hori da, ari nagusia. Jakina, hortarako egon behar izan zuen Peio Errota bat. Nola egon behar izan zuen Txirrita bat. Bai, baina hor puntu bat, puntu bat nik zen da, gurutzia, okakuan nahi bat duzu, hortikan ateatzeko zerbait, da alabak idazizun, alabak aditzera eman zuen liburuan, nire ustez liburu zoragarra. Eta ez naiz aurrenekoa esateuna. Gabriel Arestiko hain dela 50 urte, esan zuen, liburu hori jarri beharko litzatekela eskola guztitan. Oandik ez dute egin, baina, ez dugu esperantza galtzen. Leheno itzen dugu iragana, memoria eta hori. Gaurko asteasun bizian gazte idazle batek, zein Obaba irudikatuko luke gaur egun? Zea Obaba, idazleak beak egin behar du errealitatearen, nola esango nahizuke, interpretazio bat. Eta segu asko ez da izango inorena bezalakoa. Naiz eta aldi berian da hizkuntza erabiliko duenez, hizkuntza ez da inorena, da guztiona, hizkuntza erabiliko duenez, beti eukiko ditu oihartzunak eta eraginak beste askorenak, ez? Baina hemen auskalo, nik neonek ikusten dut, etxian alabekin, eta, bere mundu bat dute, eta eta hori da, behar bada, zilegit, hori da unena, mundu bat, ez dira bukatzen, personak etorritakun, eta munduak etorritakun. Eta aurreko munduak berdiak gaur egungo mundu bat sortzeko ere bai? Nik uste, esango dizut, nik ustez behar dena da aldara pensatu. Pensatu inbara dago, zergatik gertatzeien gauzak, zertarako eta hola. Eta horretarako, zenbat eta datu gehiago izan, hobe edo ezinbestekoa da. Orduan, niretzako iragana, oraina bea bezala, gaur ere ez zoz esango eta horren gainean, baina da, orduan zuk hor hartzi dituzu, alfabeto bateako letrak bezala, zuk horrekin osatzen duzu. Iragana ez da, alako berriro esaten dizut, ez da memorien bidez, alako biltegi batera jo, da zer dago hemen, ez, hor dago iragana, nork bere iragana du, ni askotan hemengo lagunekin, betiko lagunekin, egokitzen aizenean, da zen geizketan, eta nik goatzen ez, alako goza batez, eta besteak ez dira goatzen. Eta alderantziz, besteak goatzea ez dakiz zertaz, eta nien naiz goatzen. Orduan, esan izuke, hola egiten da, horren bidez egiten dugu, denok, gure, pensamentu bat, eta mundu ulertzeko, mundu ulertzeko zuk hasi behar duzu ezagutzen duzun hortatik, eta hemen jaio genok,
hasi ginen mundu lortzen, astezutik, alaxe da. Astasura itzulita, 10 urte beteko ditu aurten ibilbideak. Hartu duzut denboa zuk pertsonaki zure kabuziteko ibilbide hau? Nik hemen beti hemen naiz, askotan hemen naiz. Aspalditik hemen hor goiko elemendiko gizun batek esatezean beti, zuri izema gustatzen zaizun elemendi, ez? Elemendila Elizmendi, ez? Elizaren gain hori, muino hori. Bai, ni beti izan dut. Normala da, ez? Beti, ez dakit, gure munduan, haurtzaroko paisajiak eta haurtzaroko bidiak eta iturri, eta ez dakit, hori dauzkatzu barru, alfabetoaren lehenengo letra, ez? Orduan, ni askotan, geoenean aiare asko bildu da, herrira, eta beti bilina izemen. Guain bukatzen joteko, azkenengo galdera bat ingo dizut, eta da, ibilbide honek toki bereziak zeharkatzen ditula, euskararen bideak, eta zein da zuretzako kutxunena, baldin badez. Hotel Torrontegi. Segundu da. Alako egungo ibere xamar bat baldin badut, kutxuna ez, baino tegigarria nabarmena egiten zait bat, zakurra morratuen hor dago leku bat, antxulo bat, eta hor dago atzian oso gertara tragikoa, eta orduan ez dut esango, ez da atxegia baizik, baina oso deigarria, oso fuertia esan nahi dut, ez? Eta beste alde, uste dut fededun izan gabe ere, Eliza barruak sekulako eragina izan dula gugan. Hango kantuak, hango zeremonia. Gaina gure gazte garai hartan, izugarri politak zian. Izugarri politak. Hemen, zan izuke baita ere, teatro klasikoan bazeunde bezala, korpus egunekoa, zan teatro bat, izugarria zan. Eta orduan, gelditzen zaizu, hori, igual, mezu betzitzaizu oso ondo iritsi, fededun ez naizen ezkio, baina bai inguru guztia. Osea, pakete honetan nahi gehiena biltzeko paper hori gelditu zizeian. Lasai. Holaxe bukatuko du, zerbait gehitu nahi badezu esan lasai. Naiz, alaba izan bialdi. Bialdiz gotzen madu da etxeko. Asko haitzen dela, ez? Naiz uste dut. Bai, momentu zemen gaude? Ez da egite. Hemen esat, Inigo Asensio hitzeiten mikrofonotikan esaten dit ez dakila. Entzuten dan edo ez, baina gomen gaude. Bai, entzuten da eta gure entzuleak gustora. Entzun esaten du. Zentraletikan aizait hitzeiten Inigo Asensio, gure esataria, eta hemen dagatela. Ez dakit Inigo zerbait nahi duzuen galdetu Bernardoi? Ez, utziko zaituztet zuen martxan, eta uste dut gainera Bernardo agurtzen joan barko dugula, dagoeneko txampan murgiltzen ari zaretelako, baina galdetzen zuen entzuten da zoragarri, eta gure entzuleak zoragarri eta gustora aritu dira, zuke Bernardo Atxagarekin izan dago sola salditxo hau bizitzen, gaur eguerdian partean edo igoko dugu gure saretarare, han Imanol González Gurutxaga lankidea grabatzen ari den bideotxoa, gaur Bernardo Atxagarekin izan duzun izketaldi hortatik, entresak eginda, garrantzitsuena ederrena edo nolabait gure entzuleekin ere, sare sozialetan elkarbanatzeko eire, zurea da mikrofonoa, agurtu Bernardo Atxaga behar bezala, eskerrak eman, eta hemendik jarraituko du aurrera bigarren kafean. Hori da, eskerrik asko Bernardo, gaurko egunez gurekin otatikan, plazer bat izan da entzutia, egia esan, eta oso guztua gara. Oso ondo, pensatzen da, agurra entzule guztia, ez? Hoxe Inigo, hemen utziko dugu, eta hori. Seguiko du irratxa joakin. Eskerrik asko Eire Maia eta eskerrik asko Bernardo Atxagari. Asteasun muskarraren bidearen giroan aritu gara. Eskerrik asko ere
gure lankidei estudio zentraletatik nolabait hau guztia lotzen aritu diren Larraitz eta Joarri, eta gu bagoaz azken minutoetan murgiltzera, segituan, Pablo Zurutuza datorkigu eta Pablo Zurutuza etortzearekin batera Lubakiaren bigarren atala entzungo dugu. Unai Fernandez de Betoñorekin aritu da, badakizue, nolabait etxe bizitzaren egoeraren inguruan osnartzen ari da Pablo Zurutuza Lubakien podcastean. Joan den astean lehen atala entzungai jarri genizuen, eta gaur bigarren entzungo dugu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lehen saioan, Jonander Agirre Mikelezekin egin genuen topo. Eta etxea zer den definitzen saiatu ginen. Etxea non sortzen den, arkitektoaren lana zein den, eta egunerokoan jakintzat ematen ditugun gai desberdinen inguruan hitz egin genuen. Politikaren gaia era naturalean atera zen. Eta gaur horren inguruan jarraituko dugu. Bizitzeko modu desberdinen inguruan hitz egiteko ditu dugu, gonbidatu hau. Eta politikatik egin daitekenaren inguruan hitz egiteko. Kontu eta ikuspegi desberdinak ekarri dizkigu. Bidea egiten jarrai dezagun. Ongi etorri Lubakira. Pasa eta xeri lasai. Etxean zaudete. Entzuten ari zaren hau, Lubakian deitzen da. Gaur, Unai Fernandez. Arratsaldeon Unai, nola marrazten zenuen etxe bat txikitan? Ni txikitan uste dute marrazten nuela familia bakarreko etxe tipiko hietako bat, ez da? Bi teiatukoa, edo bi zurietakoa. Nik uste balkoi bat, ate bat, igual txakurra horrean, lorategia, eta bereziki nik uste hori bai gogatzen dela ondo, tximinia haundi bat, eta kea, ez? Gabe botatzen, nik uste alako zehozer marrazten nuela, bai. Unai Fernandez de Betoño, arkitekto, irakasle eta politikari izandako gasteiztar bat da. EH Bilduko lurralde antolakuntzako idazkaria izan zen, eta alderdi horren Gasteizko taldean egin zuen lan. Gaur egun, Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea da. Eta dugun egoeraren argazki bat egiteko, gurera ekarri dugu. Unai, aurreko saioan laborda aipatu genuen, eta etxebizitza kooperatiben inguruan hitz egin genuen. Ze iritzi dezu honen inguruan? Labordak egin duten adibidez oso interesgarria iruditzen zait, pixkat irtetzen delako hemengo, ez dakit, etxe tipikoetatik, ez da? Hemen edo erosten dezu, edo alokatzen dezu, eta behaiek, pixkat nik uste Europako beste zenbait ereduetatik hartuta, jarraitu dute beste eredu bat, kooperatiba sortu dute, eta beraz, eraikin osoa da kooperatibarena, ez da? Eta zuzara kooperatibista, eta handik alde egin nahi dezunean, itzultzen dizute sartutako diru bat, baina ez duzu saltzen merkatuko prezioan, eta beraz, iruditzen zait oso interesgarria,
merkatuko espekulazio eredu horretatik alde egiten duen enean. Eta gustatuko litzaidak hemen Euskal Herrian alakoak sortzea, ezta? Uste dute badaudela alako esperientzia txiki batzuk, azten, eta baina kostatzen ari zaie, zeltasunak aurkitza dituzte finantziazioarekin eta beste zenbait konturekin, eta, gustatuko litzaidak hemen ere, egotea zer ereduren bat, pixkate merkatuaren logika horretatik irtetzen dena, ezta? Bai, zaila izaten da hemen, oso dituta gaude normalean Euskal Herriko goera, mentzat, alokairua edo salerosketako ereduari. Eta batez ere salerosketa, nik uste hemen jabegoaren kultura sartu egin digutela, Frankoren garaitik, nik uste Frankoren ministro bat izan zela, etxebizitza ministroa, Arrese abizenekoa, esan zuena, quiero una España de propietarios, no de proletarios, alako zer esan zuen, eta egia esan, jaurlaritzak ere jaso zuenetik etxebizitza eskumena, eta nik uste Nafarrako foru erkidegoan antzeko, eta Frantzian ere antzeko dabiltzala, sartu egin digute ADN-ean etxe bat jabegoan izan behar degula, ezta? Eta jarraitzen dugu horrela. Egia esan azken urtetan alokairua badirudi diskursoan asko hitz egiten dela horri buruz, baina hemen Euskal Autonomia Erkidegoan alokairua da etxe guztien 12% inguru, ez dakit Madrilen edo Bartzelonan bikoitza edo gehiago dagoenean, Europan zifrak ere altuagoak dira, eta horrek esan nahi du, segurazki hemen saltoa emateko, batez ere gaztentzat emantzipatzeko, salto egin behar dezu erostera etxe bat. Eta salto hori ematea, ez baldin baizu lan finko bat ondo kobratuz eta abar, hipoteka bat eskuratzea oso zaila da. Eta ikusten dugu, salerosketaren edo jabegoaren kultura horrek ekartzen duela arazo handi hori, ezta? Hemen gazteek alde egiten dutela gurasoen etxetik, batez beste 5 urte beranduago Europan baino. Eta nik uste oso lotuta dagoela jabegoaren kulturaren sustapen horrekin. Pasari zara eta nahiko ohiko da entzutea horrelako saioetan, Bienako kasua, Bienan gehiengoa alokairuan bizi da. Hori da, eta ez bakarrik alokairuan, daude gehiengoa, 160 inguru hirian, alokairu babestuan, alegia, daukala babes publiko, mota ezberdina daude, batzuk dira sozialak, beste batzuk eskuragarriak, baina beti merkatuaren preziotik beherako alokairuetan daude, esaten dutenez, 160 inguru. Sekulakoa da. Hemen alokairu soziala, gutxi gora bera etxe guztien 2,2 izan daiteke Euskal Autonomia Erkidegoan, ez da 1,3 llegatzen. Beraz, hor konturatzen gara, dagoela handik zer ikasi, ze hango prezioak, ointxe bertan, hemengoak baino merkeagoak dira. Ez askoz merkeagoak, baina bai direla merkeagoak. Eta horrek esan nahi du, han zehozer ondo egin dutela azken urteetan. Eta batez ere bi gauza dira. Egin dute apostu handi bat alokairu sozialaren alde, alegia alokairu babestuaren alde, eta bestetik ez dute izan arazorik araudi bat ezartzeko, baita ere prezioak nolabait kontrolatzeko. Beraz, nik uste, hemendik hitz egiten dugunean Bienako ereduaz, batez ere politikari batzuk esaten dute, baina Bienan daramatzate 100 urte etxeak egiten, edo 100 urte daramatzate etxe bizitza politika hori egiten, nik uste gogoratu behar zaiela hemen daramatzagula jaurlaritzak etxe bizitza eskumena daukanetik 53 urte pasa dira. Denbora pasatzen ari da. Hori da, denbora pasa da. Gutxinez 100 urte horien erdia, ez da? Lortuta izan barko genuke horren erdia. Beraz, logika horri jarraikiz eta ez daukagu, ez da ekite 110, ez da? Orduan ikuste eta apostu serioa egin barko genukela alokairu sozialaren alde eta baita ere prezioen nolabaiteko kontrol baten alde. Askorentzat gainera, etxe bizitzaren jabetza amets bat bihurtu da, dirudi hori izan behar dela gure helburua, ez, jabetza, eta agian hemen dugun logikaren gatik da hori, nola txerta genezake horrelako eredu bat hemen Euskal Herrian? Alokairuaren aldekoa. Nik uste, egia esan gaur-gaurkoz egiten dituzu zenbakiak eta hemen bertan Donosti batean alokairura zoaz, eta ez da irtetzen askoz merkeago etxe bat erostea baino. Hori tristea da. Hori egon beharko litzateke ezberdintasun handia jabegoa eta alokairuaren artean, ez da? Eta horretarako alokairu askoz gehiago egin beharko litzateke, eta beraz, zure aukeraketa bat izatea, sartuko dut nire irabazien zatea handi bat etxe bat erosten, 30 urtetara, edo
akaso, alokairuan bizi nahi dezu, seguridade bat izan da, noski, hori da beste arazoetako bat, ez dagoela seguridaderik alokairuan egoteko, baina egongo balitz Europan dagoen bezala, aukeratu zenezake, dirua beste gauza batzuetara dedikatu, ez da, adibidez bidaiatzera, edo ez dakit, beste bizitza proiektu bat egitera. Eta hemen, badirudi bakarrik, jabegora eraman behar degula, eta horretarako, alokairua gehiago sustatu beharko genuke. Lege bat egin zen, 2015ean, pasadira ja, 9 urte, etxebizitza lege bat daukagu gutxienez Euskal Autonomia Erkidegoan sustatzen zuen alokairua, baina, oraindik ere, nik uste politikariek, gutxienez Jaurlaritzan daudenek ez dute sinisten erabat eredu horren alde apostu egin behar dela. Jabegoaren kultura, aipatu du nahiek. Jabegoaren kultura. Dioenez, ura errotuta izateak eragin handia du egin daitezkeen politiketan. Agian, horrekin hautsi beharra dago. Alokairuan beste era batean pentsatu. Baina dugun egoera ikusita, aldaketa kultural handi bat egin beharko genuke. Eta baita ekonomiko bat ere. Zergatik bizi alokairuan, hori ere ez bada, erostea baino merkeago. Politika zari zara eta horren inguruan galdetu nahi nizun. Arazo erraldoi hauei normalean politikan ematen zai erantzuna. Nola bizi da barrutik, hau? Bueno, politikan saiatzen ari dira konponbide batzuk ematen, politika esatea ere da oso zabala, oso politika eremu ezberdinak daude, Jaurlaritza eta Legebiltzarra da EAE oso hartzen duena, Nafarroako gobernua, komunidade oso hartzen duena, Foru Erkidego oso hartzen duena, eta gero beste gauza bat da udalez udal egiten den politika gertuago hori, ezta? Ikusten dugu nola udalerrietan plan orokorrak egiten diren, eta bertan erabakitzen da, ez da, 100.000 etxe bizitza berri egitea, ez da, egunero dauzkagu horren inguruko berriak. Eta, bueno, Legebiltzarrean eta Jaurlaritzan hartzen dira beste nolabaiteko erabakiak, esate baterako prestazioak. Oaintxe bertan, lehen aipatu dan, 2015ko etxe bizitza lege horretan, aitortu zen lehen aldiz, etxe bizitza aitortzea eskubide subjetibo gisa, bai. Orduan zuk ez daukazu bakarrik etxebizitza bat izateko eskubide abstraktoa nolabait esateko, administrazio publikoek izan behar dute zuri etxebizitza bat emateko baliabidea, ez da? Zuk behar baldin badezu. Orduan horretara bideratu beharko lirateke politika publikoak. Eta, Jaurlaritzako haintxe bertan, ez daukanez, etxe bat eskatzen duten guztientzat, zer egiten dute, prestazio bat, prestazio osagarri bat eman horren truke, zuk alokairu publikoan, alokairu pribatuan, alokairu librean, esan nola baita esateko, ordaindu ahal izateko, ez da? Beraz, bueno, horrelako erabakiak ematen dute, ez dakit, neutroak direla, baina badute atzetik, euskate eraginak. Egiteko modu. Ustez esate baterako, prestazio bat ematen badiozu jendeari ordaintzeko alokairu librean, hilabetero 300 euro zure alokairua ordaindu ahal izateko, ari zara merkatu pribatuko alokairu librearen prezioa pusten, eta artifizialki. Horrelako erabakiak, ni oposizioan egon naiz, Legebiltzarrean egon naizenean eta udalean egon naizenean, eta ikustea gobernutik hartzen direla horrelako erabakiak, pixkate, ikusten duzu mesfidantzaz eta gustatuko litzaizuke gauzak aldatzea, ezta? Baina, onartu behar dira baita ere zer nolako oreka politikoak dauden momentu bakoitzean, erakunde bakoitzean, eta politika jokatzen duen papera, eta... Eta, proposamenak ere egin daitezke, lege aldaketak ere proposatu daitezke, Legebiltzarrean egon nintzenean esateaterako, proposatu nituen zenbait aldaketa, adibidez, hirigintzaren esparrutik zehaztea zenbat alokairuko etxe egin behar diren, ezta? Oaintxe bertan ez dago zehaztuta zuk auzo berri bat egiten duzu, eta bai esaten da kopuru bat babes publikoko etxeak izan behar direla, baina ez da esaten etxe horiek alokairuan jarri behar diren edo saldu daitezkeen, ezta? Horra didez eskatu genuen, erdia gutxienez izatea alokairura bideratua, ezta? Olako proposamenak behar bada hasieran ez dira onartzen, baina denborarekin ondo enfokatuta baldin baude, lortzen dituzu gauzak, eta hori ere pozgarria da. Etxe bizitza eskubide bat da. Erraza da paperean. Baina nola bermatzen da hori, espekulatzaileen planak hautsi gabe. Zailago oraindik. Administrazioak erantzun bat eman beharko luke.
edo jabeek traba gehiago izan. Onaino iritsita, burura datorkidan bakarra erantzun konkretuen beharra da. Orokorretik at, zehatzetik gertuago. Zerbait egin beharra dago. Nola erabaki zer? Zein norabidetan? Eta Euskal Herrian dugun egoeraren argazki bat atera beharko bazenu, nolakoa litzateke? Nolakoa da hemen dugun egoera? Naita ez, zentratu beharko nintzateke Euskal Autonomia Erkidegoan, dala gehien ezagutzen dudan Euskal Herriaren zatia, eta bertan argazkia oso larria da. Duela aste bat, txosten bat atera du Eusko Jaurlaritzak, eta bertan esaten du azken 18 hilabeteetan, igo dela Etxebiden izena eman dauden eskatzaileen kopurua, alokairu sozial bat eskatzeko, alokairu babestu bat eskatzeko, 156. Horrek izan nahi du guaintxe bertan, familia asko daudela ez direnak iristen haien alokairua ordaintzera merkatu librean, merkatu pribatuan, eta beraz laguntza behar dutela, administrazio publikoetatik hori egiteko ez da. Horri gehitu behar zaio, prezioak daudela rekor historikoan, alokairuari dagokionez, pasaden udatik, 2023ko udatik gutxienez, eta egiten baldin baizu kalkulo bat, zenbatego diren alokairuaren prezioak, azken 7 urtetan ere Jaurlaritzaren datuak erabiliz igo dira gutxi gora bera 126, eta soldatak ere igo dira, baina soldatak tarte berdinean igo dira 116 inguru. Beraz, familiak, maizterrak, alokairuan daudenak batez ere, pobretu egin dira 110 gutxienez. Claro, ez da gutxi, eta nik uste, datu horiek, baita ere Etxebiden oraintxe bertan daudela inoiz baino persona gehiago alokairua eskatzen, lehen esan dut igo dela 156 azken 18 urtetan, oraintxe bertan gutxi gora bera 84.000 eskakizun daude Etxebiden alokairua soziala eskatzen. Errekor historikoa da. Eta beraz nik uste datu horiek erakusten dutela, porrot egin dutela orain arteko politikek, eta beraz norabide aldaketa handi bat behar degula etxebizitza politiketan nire ustez. Eta zure ustez orokorra da sentsazio hori, aldaketa behar hori, edo bada beste proposamenik, edo nolakoa horrein egoera? Esango nuke konturatzen ari dela egoera oso larria dela. Esate baterako lehen aipatu dut emantzipazio datuak hemen, gutxi gora bera 5 urte gehiago tardatzen duela gazte batek bere proiektu autonomoa egiten, ez da? Gurasoen etxetik kanpo, Europako batez bestearekin alderatuta, nik uste hori badakitela Jaurlaritzan, eta esate baterako aurreko legealdian gazteria zegoen toki batean, gero eraman zuten lehendakaritzara, orain berriz ere mugitu dute beste leku batera, alegia badakite horra arazo bat dago, baino ez dute ematen teklarekin, karo, tekla gazterianen emantzipazio datuak hobetzeko bi dira, eta da enplegua, eta da etxe bizitza. Eta gointxe bertan, enpleguak ez dauzka osekulako datu txarrak, hori egia da, azken urtetan hobetu da, baina baita ere esan behar da, ointxe bertan ja, enplegu, erdi on bat izateak, ez dizula garantizatzen, ez dizu bermatzen, bizibaldintza hobe batzuk izango dituzula, zergatik, etxe bizitzaren prezio izugarriagatik, beraz, ointxe bertan, nik uste bai dakitela, tekla nola esateko etxe bizitzaren arazoa handia dela, eta beraz, zeozer gehiago egin behar dutela. Claro, hori bai diskursoan nabaritzen dela azken boladan, hitz egiten ari da pixkat alokairuaren alde eta bar, baina gero eginkizunak betikoak dira, esate baterako. Zuzoaz banketxe batera erostera etxe bat, eta ematen dizute, hipoteka bat ematen dizute, etxearen prezioaren 180 gehienez, ez da? Orain esaten du Jaurlaritzak beste 20 ere beraiek abalatuko dutela. Berriz ere, gatoz, jabegoaren sustapen horretara, nik uste hor, behar dela aldaketa kultural bat, nik ez dut esaten orain denok alokairura joan bergarenik, ez da? Baina nik uste egon behar dela merkatu zabalago bat alokairuan, jendeak aukeratu alizateko. Hori izan beharko litzateke nire ustez helburua eta lehen komentatu dugu Bienan apostu egin zuten alokairu sozialaren alde eta prezioak mugatzearen alde. Eta hemen nik uste bi ideia horiek funtsezkoak izan beharko lirateke gutxienez administrazio publikoetatik hartzen diren erabakiei erabenez. Aukeratu alizatea da orduan helburua. Zentzuzkoa dela uste dut. Agian hori da okerrena. Etxetik ateratzeko adinera iristen garen gazteok ezin dugula aukeratu. Izatekotan,
Hartukoz genituzkeen bi etxeren arteko aukeraketa egin dezakegu. Ia 1,000,000 erdiren truke. Zein da gure etorkizuna? Eta zergatik da horren iluna? Zein da erruduna? Unai, zu irakaslea zara Euskal Herriko Unibertsitatean eta egunero gazte askorekin ibiltzen zera. Gelan, nola ikusten duzu haien etorkizuna? Nik nabari dut begira egon naiz 4 urte politikan eta beraz ez naiz egon unibertsitatean eta orain itzuli naizenean etxe bizitzaren gaia aipatzen duzu eta ikusten duzu gazteen begietan halako arreta berezia jartzen dutela. Uste nabari zaiela arazo bat ikusten dutela haien bizitzan, ez da ja gai bat ikasi behar dutela aprobatzeko azterketa, baizik eta ikutzen dute ikutzen ditu haien bizitzak eta arreta berezia jartzen dutela, eta nik uste, noski badokagula esperantzarik, ikusten zaie oso kritikoak egoerarekin, ikusten zaie gogoekin jakiteko ze eredu ezberdinak dauden, ze politika ezberdinak dauden eta bar, eta nik uste baietz, beraiek orain bapatean izango balituzte erabaki guneetan halako karguak edo hartzeko, nik uste, beste modu batera egingo lituzketela gauzak. Da, zaldaketa iritsi daiteke orduan. Espero ezagun baietz. Nola marraztuko zenuke etxea gaur egun? Orain nahiko ezberdin marraztuko nuke, segurazki. Akaso ez nuke egingo familia bakar etxe bat horrelorategi batekin, ez? Nik uste egingo nukela etxetxo bat auzo batean, auzo bizigarri batean, zeinetan ateratzen zaren etxetik eta denetari duzun, ez da? Gertu, garraio kolektiboa, komertzio txikia, ez dakit, baitare auzokideak, ez da? Zeinari eskatu diezaiokezun favoreren bat momenturen batean, pixkate halako gauzetan igual arreta gehiago jarriko nuke, eta akaso, oain hitz egin dugun prezioa eta gora eta bera, nik uste etxe eskuragarri bat, ez da? Ez dizuna baldintzatzen zure bizi proiektua 30 urtetarako edo 50 urtetarako, ez da? Mi esker nahi. Zuei. Entzuleok eguerdiko 12 eta gure esateko ordua dugu, informazioaren txandorain hementxe naiz irratian gu bigarren kafearekin itzuliko gara, datorren astelenean goizeko 10:05 ondo izan eta asteburu ona igaro. Keep calm and bigarren kafea.